noski, geure egun ez da, orduan, geure atikan inin barra dako. Itxiko dut ordu zehatz batzutan eta zehatuta dauden kontzentrazio eta juteko intentzioa dakat. Goizian lanaldi uste bat dakau pentsatuta eta gero kontzentrazio batekin eta gero arratzaldian berriro nire kasuan ez dakal lana, baina bai kontzentrazio bat badago deituta eta behintzat hortan parte hartu. Ez goaz ikastola egun horretan eta Zautzan herri mailan antolatutako ekintzetan parte hartzeko asmoa dakat eta horrez gain beste ekintzetan ere bai. En nuestro país está muy difícil para trabajo laboral y más el doméstico, que aquel no es reconocido ni nada. Y pues aquí un poco, aunque la situación se suele decir que está un poco mal también, pero en comparación con nuestro país está mejor. Lakaritxite egongo da, eta Zarauzko ekimenetan parte hartuko dugu. Egia esan, nik ez planteatu nahi, ni langilea naiz, hauek dira mengok. Ni ez planteatu nahi, ni uste lanetan. Nahi dut zerbaitin, Zarautza hurbilduko naiz, bai goizeso arratzaldez, manifestazio edo daonera elkartzeko beste emakumiekin da. Nik adibidez etxean lan egiten dut, eta orduan eretzat nik uste dut egun normala izango da. Enplegu arloan emakumei inposatzen zaizkigun lan prekario eta aitortu gabek ikusarazteko osteunontako greba feministakin bat ingoet, martxoan 8 nire lana alde batea utzikoet, eta horren ordez greba feministako deialdi, ekintza, mobilizazio eta balorazio berri ematen jardungo naiz. Bai, emakumion alde geuk ezpade egiten, zein egin behar duen, horretik entzun, egin behar da. Zestuen emakume talde batek erabaki deu ordueteko geldialditxo bat ikia, orduan lanetikan amabitartetik ordu eta terdira artengo deu, plazan juntauko geha, gero arratzalde 7:30 berriz ere ekitaldi nagusia plazan ingo deu eta herriko bueltatxo bat ingo deu, eta gero afaritxo bat amentxe taberna batien, juntatze gehan danokin, nola ingo deu bai. Eta gero etxianek geldialdi batzuk egingo etxeu, hori da, hoxe ingo deu. Egitea egingo luke, baina etxeko lanetan egiten dudanez, zailagoa da egitea, baina hala ere, zer egingo dut, igual kafe bat hartzea eta beraiek egiteko lanak, edo zer horrelakoa. Gure artean berdintasuna lortzeko, gure artean lan egin behar dugula. Ez detengo greba, porque ez dauket egiek, lan asko dauket eta ama oso zarra, eta ni bakarri nahoetxin, behori zeitzeko eta ez da oino laguntzeko. Oino oso ondo iriztezen greba egia, baina neuk ez dago edeik. Nik egingote greba, martxuk 8 nik 11-etatik 3 itxikote lendia, nire kasun komertzio bat dauketelako, eta iztet eta greba ikikon alde naho, emakumie geixo aldarrikatzeko edo bere eskubidik indartzeko. Ni martxun 8ko greba bai ingotela planto, ze azkenien emakume izateatik eta langile izateatik emakumie bi aldiz zapalduta dola irutzi zait. Eta hortik aparte, dalako modu bat, gizarte parekide eta justu baten aldeko bideo honetan zango den, emakumie geure duintasun, geure leku eta gure ber hori aldarrikatzeko eta gero elkarren artean empoderatzen juteko. Azkenin hori iruditzen zaitelako dela bidie, benetan egunen batian askoz gizarte justuo eta parekidio izatea iatzeko. Zango benuke. Eta nire okiten zilu daket azpeitin ningoien mobilizazioetan parte hartzeko eta baita ere Donostira juteko. Greba martxon zartzen. Hoxe, noski. Egun hartan ez da gozei prestauren eretzat beste bat izan berdio prestatzeko. Naskaute horren beste lan egiten, kaino orduko beti. Txikite ginela, aizu, gauza zaitu, aizu enkargukein.
jane kautela nien, egun hartan, euskal zorrike. Zaharri, egon. Ni jubilada naiz, baina itxian ez pentsatzen ezerreikia. Goizian jaikin, neu preparau, gozaldu, albadet bazkaia itxian igual, baina bestela kanpuan apaldu dana. Eta manifestazio matea. Eskubide batzu da eskaulako, geuretzako. Eta dana animatzeko, manifestazioa juteko eta itarrei merdela. Emakumeak, baina ez gaurko eguna bakarrik. Urte guztian implikau dezatela gizona. Bai, planto egingo dut, ez nahiko nuken beste, baina hola erabaki dugulako, egingo dugu ordubeteko lan uste bat, eta gauza askogatik, arrazoi askogatik. Lehenengoa da, enplegu aldetik ikusten dugulako oraindik egitura oso patriarkatua dela, oso gizonezkoen aldekoa dela, eta emakume hitzaila beraien tokia ematen. Eta orduan emakume beti daukagula menpeko paper bat, menpeko rol bat, hori enplegu aldetik. Kontsumo aldetik ere bizi garelako sistema kapitalista baten, eta sistema kapitalista bakarrik eragiten duena da kontsumora bideratu, pertsona gizaki guztiak. Orduan, kontsumismo horretan erabiltzen dute baita ere, edo pentsatzen dute baita ere emakumea dela objektu bat. Kontsumorako objektu gisa hartzen da emakumea. Gero bestalde batetik, zaintza lanetarako beti gure emakumearen papera ikusten da beti zaintza lanetarako bezala. Eta ez dagoa zertan izan, berez edozein balio du zaintzarako. Eta hori eskidetza argi dago, gizarte eskidetzaile bat nahi badugu, eskidetza harazten dela etxetik. Ez bakoitzan, eskidetza dator etxetik, eta bakoitzak eman behar dio zaintzari bere ardura, bere tokia, ez emakumea edo gizonezkoa dalako. Eta gero ikasketak ere, sistema hortatik bideratzen ditugu, nola genero aldetik eta rolak oso finkatuta dauden, ikasketak ere bideratzen dizkiegu ikasleei erabatea edo bestera. Eta ez dagoa zertan izan, hola. Orduan lau aspektu hori pixkat. Gizonezkoi pixkat mezua bialdu, beraien papera guretzat importantea dela, gurea den bezala beraientzat, eta behingoz aitor dezatela gure lana, eta denon aldetik egin behar dugula. Berdin dela gizonezko zein emakume izan. Orduan, ematea daukatela emakume protagonismo hori, eta guri lagundu baita ere. Eta jazta, gurekin bide lagun izan daitezela.